Bideo honen bidez ikusiko dugu nola desmontatzen diren aurreko beirak. Hemen agertzen den bezala ikus dezakegu nola itsatsita dauden. Hau da beira eta normalean jartzen dira perfil baten artean. Perfil hori apoiatuta dago kotxeko karrozerian. Eta hau da adesiboa. Hau da erabiltzen den itsatzeko materiala. Orduan, suposatzen dugun bezala, egin behar duguna da, adesibo hau moztu. Beitu, hau egiteko, lehenengo pausoan kendu behar da molestatzen den guztia. Hau da, linpiak, moldurak, inguruan dauden gauza guztiak. Bigarren pausua da, ondokoa ondo babestea. Goian normalean jartzen da zinta adesiba, deitzen dena zinta de karrozero. Eta beko partean normalean jartzen da oial bat edo ez badugu papera, margotzeko erabiltzen den papera. Barrutik ere babestu behar dugu, pentsazazue ibiliko garela adesiboekin eta erreza da maukak edo arropa zikintzea eta gero barruan zertzen garenean ezertokiak edo volantea zikintzea. Orduan kontuz ibili behar gara honekin. Eta hasiko gara prozedurarekin, mozteko prozedurarekin. Badaude erraminta asko. Gehien erabiltzen direnak, ikusiko ditugu orain, eta hau da bat. Deitzen dena, labana termikoa. Material honetan edo makina honetan puntan jartzen da labana. Eta makina entxufatuz gero labana berotzen da. Hemen hartzen dituela 150 graduko temperatura. Orduan, labana horrekin eta duen beroarekin erraz mozten da adesiboa. Beste bat asko erabiltzen dena da cizaia de vibraciones. Antzekoa bezalakoa da, baina kasu honetan ez da elektrikoa, pneumatikoa da. Hemendik sartzen da aire eta mugitzen du zizaia, gora eta bera, orduan mugimendu horrekin. Eta pentsazazue labana bezala dela, joaten da adesiboa mozten. Gero, badaude kutxilla mota asko. Ikusten duzuenez, hemen batez ere bukaera desberdina da. Ze batzutan izkinetan labana normal bat ez da sartzen. Eta aldatu behar duzu punta eta jarri tolestuta dagoen bat. Hau da beste bat, deitzen dena cortadora de hojas flexibles, ben. Izenak adierazten duen bezala, labana antzekoa da eta aurrera eta atzera mugimendu honekin joaten da adesiboa mozten. Hemen ikus dezakezue pertsona bat, barrutik nola mozten ari den adesiboa. Gero, badaude beste erremintak, sumeagoak, askotan aurreko prozesuetan erabiltzen dira, lagungarriak dira. Kasu honetan hau da kuter bat, baina ia puntan badauka hemen eskua sartzeko eta tiro egiteko luzapen bat. Hemen agertzen da, nola sartzen den hemen puntan labana eta esku honekin joaten zara tiro egiten. Eta hau da, agian gehien erabiltzen den metodoa. Metodo honetan erabiltzen da alambre bat. Hemen dago enrollatuta eta gauza hauek lagungarriak dira. Ikusiko dugu orain nola erabiltzen den. Hasteko adesibotik zeharkatu behar da alambrea. Eta hori egiteko erabiltzen da halako gutila. Ikusten da barrutik zulatuta dago eta puntan amaitzen da. Orduan, hemen sartu behar da gutil hori eta barrutik pasatzen da aria edo alambrea.
Gero, ateratzen duzu utila eta gelditzen da alambre hau bi aldeetan. Orduan, zer egingo dugu? Alde batean jarriko dugu hau manilla de tiro ditzen dena eta bestean util de sujeción. Normalean hau barruan, kotxe barruan jartzen da eta hau gelditzen da kotxetik kanpo. Horrela, irudi honetan agertzen den bezala. Hemen dago kanpokoa eta hau jartzen da barruan. Normalean barrukoa ez da mugitzen. Apoiatzen da eta mantentzen da tinko, fijo. Eta kanpokoa dagoena bai, tiro egiten du eta joaten da pegamendu hori mozten. Gero, barrukoa joan behar da util hau tokiz aldatzen. Orduan kasu honetan, jarriko zuen pizka bat berago eta honek tiroa egin. Bai. Konturatzen bazarete, hau egiteko bi pertsona behar direla, ezta? Baina, badago util bat, hau, itxatzen baduzu barruko kristalaldean, lotzen da haria hemen eta bakarrik pertsona batekin kanpotik gai da kordoia mozteko. Gero, dena moztuta dagoenean, orduan jartzen dira kanpoko aldetik bi bentosa eta erraz ateratzen da behira.